Azkena, beste abaldin bada gutxi gora bera mila bederatzi, no, no, egarren metean, indarrean egontzen teoria, beranduago, ja, mila behatzen da, irurogei, garrina markadatik aurrera, beste teoria bat, irugarren bat sortu zen, oso arkeologo batzuk, oso famatuek defendatu bat, ez, lehoagunak, ez, defendatzen duena, da, ba, badagoela beste zentzu bat, ez, kasi-kasi ez dagoen duke, zentzu sexuala edo emankortasunarekin lotuta. Bara, kasi-kasi gauza guztiak, azkenean lotzen dira edo elkartzen dira sexuarekin, eta kasualetan ere, ez? Orduan, izango litzateke batzutan, hori ez, ba,